Bakantzetako egoitza berria. Bo, ez gira gaizki izanen. Bo, ez da biziki handia. Zer ez dela handia? Bost gela ditu. Hemen neskatuen logela. Ez zait gustatzen. Hor, mutikoena. Eta han, aitamena. Hau egon gela da, eta non da jangela? Sukaldea da, jangela. Badugu hozgailu ederra eta sutegia bere labearekin. Ama, non dira komunak? Mainugela eta komunak kolidor buruan dira. Aita, eta non jostatuko gara? Balkoian, jostatuko zarete. Ze, balkoinan jostatu? Bai. Hora, guziak ongi izanen gira. Bai, guziak ongi izanen gara. Hemen, neskatuen logela. Hemen, neskatuen logela. Hau egon gela da. Hau egon gela da. Badugu hozgailu ederra Badugu hozgailu ederra sutegia bere labearekin. Sutegia bere labearekin. Mainugela eta komunak Mainugela eta komunak